Eta hemen, zuek zelan esan dozu, nik horregaz beti kuriosidade eukiot. Kolazio ala bedia? Bueno, kolazio eta bedia biek esan du. Biek? Ba, esite bat kolazio. Gehiago esan dozu. Bedia erderaz baina. Erderaz baina kolazio. Zuek gehiago kolazio esan dozu, ezta? Bai, bai. Bai, hon jazta askontzuten, Hon bat dara mundu guzti bedia. Bai. Bedia. Egi edo hori, bai. Bedia. Bai. Ustatza lehena entzun bez, kolazio... Beti kolazio, ezta? Lehen bai. Bai. Da, hor plazan egoten zen, hori eskolak egoten zirean, gitxi gora bera oin dauzen lekuen. Horixe, bertan hon zizan. Gero Elisea oin dauen lekuen. Elisean, bai. Kamposantue, esan dago. Kamposantue, bai, kamposantue gero, hori zen. Bai. Da, abadetzea gerokoa da. Gerokoa? Bai, abadetzea ezetuen egiten. Hori, gerra denporan bombardeoan bota zerien. Bota zeurien etxe bat hor, Bai. orduen behar badetzea zan, ala ez? Ez orduen, bai, orduen behar badetzea izi Da, bombardeo, oza... Bombardea bota zer hori, da, batzuki dauen ari be, bombazoak emotzi izan. Hori gero nik espizua zarrak eure karrera zerien. Da, ayuntamientue hor egon da, beti. Ba, ayuntamientu bezetu egiten. Eiten ez. Eiten, hor ayuntamientu lehena esan egon. Era ayuntamientu gozan, maelaku sententean goien egon zan. Dela gotan gerre orduko batzuki egon izanen. Dan batzukien egon zinak orduen, gerrean behitu ziren karzelatan da orduen sartu zituzan. Orduen egon zan batzuki. Batzukien ostean gero, han egon zan ayuntamientue. Hori barri inorduen, ara pasez izan. Hori elan guarri 41an ipinite da ayuntamientuna. Handa, fikita mazadan beko harri, deko ipinite. Beko harrien non? Ayuntamientuen, bebekan emete galdeko harrien ipinten da hori orduen etorri zen inau zer egiten etorri zen lango harri ipinten hori a gobernador Genaro Ristra edo etorri zen. Bai. 22 de junio del 41 ipinten da garri. Tabernari non egon da? Hori diferente, hori taberna izin zen batzoki baino izan zen. Ayuntamientu baino arratxoa ban. Ego zan hori. Taberna bat? Taberna, herriko taberna ez dut zina edo. Eixiz, herriko taberna. Hori nepe zetu otu beha hori. Hori gerra ostean hori jotzien, bota edo intzerien ja. Eta bolaleku egon zan? Bolaleku egon zan. Agirikoa, zabale? Bolaleku egon zan, zarratute zen, osan goiti teletute guzti. Eta bolaleku egon zan, eta bolaleku amaitute zen lekuen, gorantze eskilara batzuk egon goiko bibindari goteko. Eta hor herriko tabernea zan? Herriko tabernea azpien egon zan. Da zer da herriko taberna? Herriko taberna da, horik tabernak herrikoak horrik, bosturtera edo general joaten diz, subastatan joaten diz horri. Taberna da herrikoa, ayuntamientu hori pertenizten jakuna. Aur danak aratxa zirean, hau dan aratxa anpakoak. Hau aratxa, horbe aratxa antxopoak, hau buktan esan, hau kinuen da. Horren danak aratxa. Oin da hau txarrikeri dare askontuz gero bizimoduro ikusteko. Dan aratxa zana, aratxa eta soloa. Hemen beharaz die, zun berezit honek, hemen txasi, hor da aratxa txasi, da bainutze daño, da handi hau dan asperaino, da dan aratxa. Txorikeri xe gaztaini hor zeba. Hondi mucho batzu bada, zamamos egin bat bada. Gaztaina txorikeri xe hosti bat. Oine zer, eta mi zerrat hemen askunarra. Oine, zera, Erbieta. Erbileku hau emakala, odozen lugu Erbi asko. Ainarreko kurtzera eta, kuiten, zaregaz. Erbi kantigare hon. Kuiten, zaregaz, lugu Zakurtzu egin duna, kartitu egin duna. Erbiek, lasuen be, soloatan lasuen minite. Honen daite. Joan gozean da, bi edo koite. Eta egoten ziren behar batzuk bere ausolana esaten dana, ezta? Horizek. Eta, bai, aparte holan bidea konpondu, eta hola hauek bere? Basora azpigarri ekarten edo egurre ekarten, neguen hotzi paseu ziteko zutean, klaro, negu guztien egurek egite zituzen txarkoak zanjak egite zen. Harik igual du, atxurrokaz joan domeka gozo baten da, bidea konponduten. Zagutu, ere niola, gureke zurloak etxutun da, udeko ginean inen bezien da. Ardago eta
zepa, sardin izan banako. Errezinua izite zan, herri ikemutu. Bai. Orduan, behar horretarako herriek egite bandeie, ez da? Ez, barrioak bertzete da, barrioak eta, sardin izan banako. Bai. Hori emote utzuena, beharren jotearren. Ba, beharretarren geure borondatutzi. Bai. Baina, jentea obligaute egoten zan horretara joteko, ez da? Bai. Etxe bakotzetik behintzet? Hori untzo izinte. Gero, egoten zan be bai hermandadea, ez da? Bai. Ganaduen hermandadea. Bai. Hori zetako iziten zan, edo zelan? Hori egiten zan, ganadu ekuiteuen balor bat emonda. Osea, sekretarioa, junta directivoa da begoan, junta zela, da, egiten joven, zela, ataseu, behi edo, zela, dara dagoa. Taseteuen, da honek behi ekonomeste balio. Da, hile, zela, gezi hori pare hortuen, da, hil egin behar bazan, hil, da, gero zela bai. Osea, que veterinarik gaukusi, da, bueno, okure aprobetxalikek. Da, aprobetxat, zera bai, zera ez zuboztegu bai. Osea, zera, hermandadako sozioak, hori hankean neko enogoi bat, edo beste neko enogoi bat, edo beste pagote, berai. Da, gero, hermandadeak, balora, osea, alegaz, okolea, diru eta taseuko diru arte, a diferentzie, hermandadeak imintuen. Hermandadeak bai hilean horremeste paratazan ganadu bakotxeko, behi bakotxeko edo, batxe da. Da, gero ziziten ziren, koltsoiak eta zain, zelangoak iziten ziren? Ardilan askoak. Ardilan askoak, ez da? Bai. Osea, que funda baten barruan edo egota zaune? Bai, fundea gero jo zeiten zan. Da, haze. Da, lan ez zeiten zan, erosi? Ba, erosi, ardik ez dako zena. Osea, pastorea igual erosi? Bai, garbitu. Da, gero urte guztietan garbitu. Urte guztietan garbitu bezan? Bai, eta jo lan paru bete artistela jo. Arrotu diten. Claro, osea, geldituko zan ostean... Egite. Claro. Da, garbitu zelan egiten zan ba? Garbitu, fini, urtean da, eskuz. Ja. Da, jaboia purtzu bete... Da, jaboia. Lehen ze jaboia egiten zan? Txingo, da sosea. Eta hori sosea zan da, ba? Horren, ba, detergente baten modukoa. Baina, dañinoa ba. Osea, gogorra edo. Gogorra zen, bai. Da, horregaz garbitu, ez da koltsoi lanea, ez da, barrukoa? Bai, azalabe garbitu, da gero dana garbirik ipini. Gerran dikite behar. Jo, da atzera behiosi, ez? Bai. Da dana sarratu ondo. Bai, ekiko beharra horrek. Gerran die. Da, bueno, gero zikitu, ez da? Zikitu nahi gili behar zan gero. Claro. Jole, hori zeitu esan, urtean baten edo lan? Bai. Da, etxeko koltsoi guztiek, orduen? Bai, orduen gehienak etez izan. Eta teletue etxe barri beten egiten zabizela, teletue inarduen eta egiten zan, zozer, jaie edo? Montxorra. Montxorra. Hori zer da? Montxorra egiten zan, erremu egiten zanean. Erremu egiten zanean teletuen bakalada bat izaten zan da. Makailagoa edo, merinde bat. Bai, eta hori nok moteuen jobeak, ala noberak edo? Hori normalmente egiten zan, nori egiten zinakon etzea, hasiek zertzeuen. Eta erramu bete ipinten zen, errama bat ipini? Erramuen, egiten zan. Bai, honango, laurela, zean ikutsina, okalitu ez, erinotza edo aratxerrama bat edo zeo zer egiten zan. Sakonaratxa edo... Bai, da hori zetako zan edo... Hori berinde bat egiteko, beste sistemari ezeko norrak, haxe berinde egiteko. Eta egiten zan teletue altze orduen. Ba, tegetu gotu zanean. 7 urtegaz, 8 urtegaz, jorentzen jantzan iten Sardinero, Santanderrera. Da ni neuen jantza bat, kanpora areix urte gainon, Ostantxeak gero joatek gintzizar, Bilbora, Campos Elíseos, Teatro Campos Elíseos,
da gu joten gintzen kantan, joten kordoia, jantzan, da bai, zerean basauri sozialean egon gintzen, jantzan be bai, da, hoize, holantxik. Da gero herrien, holantxik, hasi nintzen berbetan, bataz besteraz, da, hombre, orduen esan egon hori laguntasun handiez, esan egon afizioa, da nik ekuin eben hori, zera odolean ekuin eben hori gauzea, jantzatalda bat, eta beti guztizina eta romeri eta jote jantzan da hori dana, da hortizi sortu zen apurbet, bai. Da hortizik hasi zintzen gero hemen bedian. Bedian, bai. Duten bertako umeak hasi. Hori, bai. Eta zeu hasi zinen bakarrik edo? Lehenengotan, bai, gero lagundu usten Kepa Leizak. Orduen, arek lagundu usten asko, gizan, da nik enaben eukin kotxerik, orduen, bez, da karo, kotxea berapeko ite ban, da ni joateko San Cristobalero bestera, kotxea barrizte izan, da Kepa berak lagundu usten, eroaten geusek arkuek, sintek eta dana, alan txik ez egintzen zan. Ni egitu ara, antiragomea. Bai. Honako egiten zenean, hori folzara egiten nuen beti. Beti afizioa? Beti afizioa. Lehen bezan dozu, txoritara. Beti afizioa. Gero, txinberea erosi nuen, putxu bete horroko bat inegunean, txinberea. Da gero horroko bine zunean, eskopetea. Orduen beti ukidozu zaretasune eta alizin dozunean erosi dozu. Eta gero ikisi dozu zeutara edo lagunekaz edo etxean eukidozu baite edo zeusak? Beti lagunekaz, kasan beti lagunekaz, beti. Gero basardotan ibiltixin gara, zetan? Basardotan, basotxarriek bediako kuadrili bat, ibiltixin gara. Da basardotan zen egiten da? Zer egiten dozuen? Basora, txakurrekaz joan, katilu bai, pedrin, basora. Hartu txakurrek eta basora. Basoan topu errastun bat topu tamoin duna nondi bilizan basardek, txakurrek solteut, txakurrekaz egin bat ide bat, urte tamauen, da zugurtea dekonak hiltet. Asko egoten dire? Ez, asko baina, oin lehen baino behago dago, Nora ioten zintzari basoretan? Goian egin zen, guk emetxe Peñalemonak bueltan, Peñalemona zorrontza gaiotik emetxe bueltan, urte betean hilgindu zen bederatzi, hilgindu zen. Edo Gorbeira, edo Ereñotik, leku basotik, emetxe bueltatan hilgindu zen. Meninguruen gehien, ez da? Dimetik eta horre egiten zen. Da uden zera dago gaite ginen, zure digaz, ez tozu sinistu gingo igual ez da, joan astitzetik, palazioa da balekotik, joan errekara, erropea, zinturuia askoi buruen, zer arte, errotabarri arte, horra arte, uguer. Erropea zaman lotute? Buruen lotute. Guztita llegoko zan bardin, ez? Ez, golantza buru batzut, entzen ez da, egurre osan. Bai, eta uger errekan bertan ikisi zen duen? Bai, klaro. Errekia garbi egongo zan ondino? Bai, klaro, orduan ezegoan etzeatan uripe ezegoan, sanamiento esan errekara baten, dagoen industria bezegoan industria da errekan eure edateko moduen, kasi garbi. Ja, eta han botikoak eta bertan uger ikizi eta ebilten zinen. Hombre, klaro. Baina korrienteak eta beba dauz, ez da, peligroa esan egoten? Gaztotan peligro ikusi beste egiten. Eta lagun kuadrilek eta egiten zinen? Bai. Kuadrilen, eta ez da joan da etorri eta hori. Orduen gogorra iziten zen, orduek eta... Claro, zeitzen da etorkazen duen guzitik. Aimarik da prestazioen da, aimarik eta nortzen guzitik. Aimarik zelan iziten zen? Aimarik izten zizan, inuta kanpaia dut elizan. Etorten betzera etorria guzitik etorten izan, zera, kuadria kontan izan. Orduen ezan negoten eta gaznari hartarik etolan, orduen... jantzan hinde hartu trali eta etzera, etorten ditzen. Bai. Gero... Etzera
Nebuen, egotezan kartinek eta sartzean egotezan handa bat. Zer sartzen? Kastañerreak. Aixe girulo erosi, aixe girulo Baina jaio orduen ume bat, gero bautizetan eroaten da, segiduen edo... Bueno, esa teoría, lehenauen, que se ganan indulgencias. Da nirea, por lo menos, bai, bastante begoinen inde dauz, ez? Baina, kasi urrungo unean inde dauz. Da gero, nire egon dino nire denporan, 40 egunean, esan etxetik kanpora urtetan, da gero oite esan salidea. Nia kortona San Felidizimura igo nintzen. Holango gauz, la cuarentena esatuzien eta ize gaiti. Pekatun zauzela, ez da izer. Nire denporan behori behiten zan. Bai. Da ama esan joaten ere izara umeagaz bez. Batuzoko denporan. Bai, zezu esan dozu... Urrungo gunean inde dauz. Urrungo gunean zu ondino egon zinen, claro, konvalecientes, da, gaixorik edo, bueno. Eta nok eroatu zen? Amamak egienetan. Amamak. Bautizetan, ez da? Amamak. Eta gero hori salidea esan dozune, oza, amak 40 egunean ezin dago etxetik urten. Ez da urtetan etxetik. Da gero, da salidea... Nizonagaz, da umeagaz inoen salidea... Da salidea itea zer da? Elixara sartzea. Da, eskatu... Virginiari, ni por ejemplo, San Felidizimo hori, izatezan, pekatu zauzela, ez da izigaiti edo. Da, kortanaz, diru emotezan azul batan, elexan, da, ete patxi egon zanan, da, Lucia ifizina. Lucia ifinidotu zuizina. Ez eizu Lucia gaitu, eitizu Lugenia metik aurrera, Hori izatezan familiarrak, baurek nombreta zerien, segun itxure, beharreti bezala, orduen astegunetan goxian itizizan funeralak. Bai. Goxian. Goxian funerala itizan bat hori erlaboan edo zoran ondo jatorkon, bandari geroate zerien, korpu eroate zerien, korpue. Korpu orduen behikule emaino eroate zan zorbaldatan. Bai. Zorbaldatan eroate zan. Eta nondik eroaten zan, kaminotik edo, honik handabideak eta hori ez dire gorpu eroateko? Bai, importantzia handi idekie. Handari eroaten da bidetik eroiten da legea. Hori. Hori egiten da, legea egiten da. Gaiti, handari lehenau, importantzia handi egiten zuen. Artitzekoak lehenagotan, artitzetik, bidekotzetik, handi, bidea ezartatik eurretik, bidekotzera urtetan zen. Gero handi bat amaten zeuzen da, Dorrofeleria ez tala eta Dorrofela zizen, artitzetik gora, genealetik ikarten hasi zizan. Orduen importantzia handi egiten zuen handari, gorpu erotazan bideak, alotzean zen hori legeinde. Legeinde biderako da. Biderako. Paso peatona esaten da moduen ahinde da lotzean zen. Ja. Eta hori galdute dago, ez da? Hori galdute dago, hori funeralikoak edo hospitaletik ardie edo beste leku betetik, ez da hori iten. Ja. Eta liburu eroten zen duen bezala? Liburu eta matilia. Liburutik segiten zen? Bai. Da matilia zelan ipinite edo zelan zen? Matilia bada kuadradue, normal. Da, gero modernoak etorzien, irupuntekoak. Da, irupuntekoak, holan emeti zelan dela. Edo urrerantza edo prantxoak esatzete. Erote gine matilia. Matilia danak, danak. Da, luktu edo dekonak, baltza. Erregenetan, beti zinikoa lumiak, kantetan. Santuta palazio saldune, 3 errege egune. 3 errege bi heldu gaitu limosnatxue bi ule. Sotzak eta paluek Martinekoaren kontue. Martinekoari eroan dotue zindu gobian da katue. Da hari nazu topo bizinikaritan egin saltue. Titiritan emari montaine, induzubite laguaztane. Da gero, Josefina, hemen karnabalak edo egiten ziren? Beti? Ez egintzesan. Baina zure humeden poretape bai? Jantzi zarrakaz da. Bai, baina arpi eta peugiten gindunek, ez etuztiozkoen da. Bai. Maskarita ya te conozco da. Zer da hori? Maskarita ya te conozco, que eres de Orozco, inde. Ai ama, hori kantetan zan? Ai ama. Da, ite, gona sarratxantzi, manda gona sarratxantzi, buru eta tapeute, begitarako ikusteko bai beia. Ez etuztiozkoen da. Hori umetan? Da, bai, umetan.
Ume bastante handitxuten be bai. Bai, gero be bai, ez da? Bai, kantea zan. Ez da segundo entzut. Mascarita, ya te conozco, que eres de Orozco. Eta zuk entzun dedeko zu holan lehen hau holan harimek agertzea. Bai. Nago konturik eta lehen esatez? Sakamantekaz. Sakamantekaz zer iziten? Matematik urten zertute, ez eta guri bakizu zeituzkuen. Sakamantekaz dela eta kapuzantuen kalabaza denboran zuluak kandela bat eginean barruen eta lehenagotan eskinin jakiten, zer zan. Honik, gure kuatrilikoak, Ekintezkoen da, kalaputzean etortu ginean, anime kurte durila kapuzantuen da. Kalabazea kandela barruen dala ipinite? Kalabazea egin, persona baten muduen agua eta musturro eta danak, begirik eta danak, eta barruen kandelea sartu, zelango txarrak izin. Eta hori ipini kanposantuko entradan? Kanposantuko, zerean? Eskilaran edo? Eskilaran, angoiko orman. Han ipini, eta gure estukurek. Kamiote buelta indi bagaz gugero. Eta hori iziten zan bildurre moteko? Bildurre moteko horri mutilo. Hori kalabaza denporan edo? Ba, kalabaza denporan, ez, ostentxan ez, kalabaza denporan hori. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legatzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz,
eta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak.